beharrezkoa da denborak memoria usteltzea iraganari buruz hitz egin ahal izateko. Oroitzapenak hartzitzen direnean hartzen dute dizdira, aipatzeko pisua, pasadizo arruntek. Arropa denda geneukan goiko kalean, denda ilun eta luzanga zen zurezko arazaz hornitua. Aurrean, iturri bat zegoen, data idatzita zeukana 1888. Antze edaten genuen umeok gure joan etorrien atzeden aldietan. Umetan, lilura sentiarazten zidaten hortzetako aparatuek eta txertoen markek. Orbainak izan nahi nituen azalean. Bizipen gomutagarriren bat pairatu duenaren seinaletzat nituen. Norberak eskuartzerik izan ez duen abentura basatien lekukotzat zirelakoan. Miraz begiratzen nion, kasurako, lagun batek belaunean zeukan marka satarrari. Gaseosa botila bat lehertu zitzaidan, azaltzen zuen berak arro. Amari eta beste emakume batzuei, udan, biluzietan ikusten nizkien, txertoak orbain, biribilei, aragizko, hilbete, nanoak edo talo txikiak iristen nien. Erizainaren papera hartuta, neure panpina kutunenari egiten nizkion markak bekokian eta besoetan, boligrafoz. Marrasturiko orbain haiei esker nagusiagoa begitantzen zitzaidan. Pentsatu gabe, haren azalean, inprimatu nituen munduak arestian niri sortu gabeko arraidurak. Gerora, nire nahaz maaz literarioetako aitzakia gertatu direnak. Behin batean, botikin bat oparitu zidaten, eskaizko maletatxo bat. Tapan gurutze gorria zuena. Jostailuark geu bilakarazi gintuen jakinguraren jostailu. Artazitxo zilarkarak, fonendoskopio beltza, bendak, pilula konfiteen kasatxoa, gomazko horratzak ezin kilikagarriago gertatu zitzaizkigun gure gorputzak aztertzen azteko.